Bideo tutorial honetan arte plastikoko wiki azalduko dugu. Lehenengo Googleen sartuko gara, eta bertan bilatzailean arte plastiko BDBH jarriko dugu. Lehenengo aukeran klikatuko dugu, eta wikian sartuko gara. Wiki barruan, ezkerreko postean BDBH plastika den azpian ikaslek egindako lanak, fitzak, teoria ikusi dezakegu. Lehenengo ebaluaketan, bigarren ebaluaketan eta hirugarren ebaluaketan banatuta. Lehenengo ebaluaketan, teoria zeinuak eta logoak klikatuko ditugu. Eta behin bertan sartuta, PowerPoint bat dagoela ikusiko dugu. Eta bertan, zeinu grafikoak nola egin azalduko digute. Orain atzera joango gara, aurreko horrira itzuliz. Bertan, fitzak atalean klikatuko dugu, lehenengo ebaluaketa barruan. Eta horren barruan, hainbat azalpen egongo dira, ebaluaketan zehar egingo ditugun lanei buruz. DBH logotipo asmatun sartu gara, eta bertan ikusiko dugu argi eta garbi azalduta logotipoak nola egiten diren. Eta bertatik irten da, eta berriro ere hasiera horrira joan da,